favoritoik ez dut baitez bada, Nik poziten hau, ez dakit, iparaldean oin bertsolari izatea, erraten duguna, oita lau, oita sei, hoi gauza aitzedera, Horria ikusten da lan handi bat egin dela, eta egiten ari dela bertso elkartearen bitartez. Gazte hainitz, eta berriz ere eganezeke poza handia egiten zaitana ere Michel Aire hori izatea. Hor ematen du horako indar bat eta iziagia da. Hori Michel. Aski duzu galdera berriz, nahi xuxen horretzen errazu berriz. Favoritorik bizi zaila da ematea izen bat. Hasteko hor, iparaldeko bertsu xapelketa aurten, gazte frango, sartzen dira lehen handiko, 18, goi, 21 urtekoa, eta interesanta da ikustia lehen urratx horiek hor. Eta gero saran hemen ere nik interesanta eta gustukoa dutana da, belaunaldien arteko hori, harreman hori, Michel Salvador hor baita, eta zaharrena da hor, dena gaztia dira, baina jokoan sartzen da, eta hori biziki pulita da, eneiduriko. Eta ere biztan dena hor badugu azkaindar bat, azkaindarra naiz, maindi ere hor da, bere anaia sartu da, final aurrekoetan da, eta dugu ere bizkat ikusi eta animatu, ara. Ez dakit, ez ditut ezagutzen. Nire favoritua Maindi murua izango da. Azkainekoa da, gurean bizigira eta herrikoaren alde egingo dugu. Alde? Izo galdetu zerra, ja? Nire ezken pokatu, A ber, gaurko favoritua, nik uste garbi eta garbi, Salvador irauzi dardula. Salvadorrek, bai. Zendako, batez ere, oringo gaztek, baina euskaraz asko zobeki egiten duela goz. Aitatxi. Bai? Nire favoritoa Xan Alkate da. Ez dakit lankidea dut eta pentsatzu aukera bat merezi bera berak ere, nahiz eta jende asko dago merezi duenare, baina horregatik bakarrik. Saio honetan ez daukagu favoritorik. Espero dugu odeiek irabaztea, Odeiek. Bertsolari fina delako. Eta gure laguna delako ere bai.